Arratsaldeko 4:21 gaur emango zaio hasiera binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako laugarren jardunaldiari. Gaur hasiko da Bilboko Deportibo pilotalekuan eta igandean amaituko da maila bian. Gogora ezagun, pronostikoekin sartu aurretik nola doan sailkapena. Laso eta Albizu dira sailkapenaren buruan 2 punturekin, baina 2 punturekin urren ez urren ere Altuna Ezkurdia, Elordi Zabaleta, Zabala Martija eta Jaka eta Iztueta dira puntuanarekin 2 bikote, Larra Zabaleta, Mari Ezkurrena eta Artola eta Imaz, eta oraindik punturik bildu gabe dira Peio Etxeberria eta Rezusta. Jardunaldiari esan bezala gaur 9:00 laurden gutxitan emango zaio hasiera Bilboko Deportibo pilotalekuan. Jaialdiari Altuna eta Ezkurdia, Larra Zabal eta Mari Ezkurrenaren aurka izango dira. Hemen Larra Zabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito, joan den astean garaipena lortu zuten, eta iruditzen zait goraka joan beharko lukeen bikotea dela. Atzean gainera Mari Ezkurrenak badu ahala eta baditu doaiak Joseba Ezkurdia deseroso ibiltzeko, eta gaur atzelari jotzaile izan da, Jokin Altunak ere bere bersiorik onena eman beharko du, eta horretara derrigortuta egongo da amezketako aurrelaria. Aurrean Iker Larrazabal aurrekoan bai puntua atera zuten, baina oraindik ere ez dut bere punturik onenean ikusten. Iruditzen zait konfiantza gabe dabilela, eta Mari Ezkurrenak norgehiagoka handia eginezean zaila izango zaio, baina bestalde ere pentsatu daiteke joan den asteko garaipenak konfiantza emango ziola, ez beti lehen puntu hori lortzeak sortzen duen ansietate hori gabe irtengo dira kantxara. Eta aurrean Altuna mugitzeko ahala baldin badu, eta gero atzean Joseba Ezkurdia ere deseroso edukitzekoa, bikote urdina izango da favorito. Bihar urretxun, Artola eta Imaz, Zabala eta Martijaren aurka. Zabala eta Martija sekulako boladan sartuta dira, azken 2 partidak irabazi egin dituzte, baina hemen Artola eta Imaz hartuko ditut favorito. Iruditzen zait bikote honek ere gora joan behar duela. Zabalari azken partidetan daraman joko motagatik eta estrategiagatik iruditzen zait sufrituko duela txapelketan zehar, baina momentuz ongi ari da. Eta bihar urretxun partida irekia, 2 atzelarietako bakar bat ere ez da, kolpez hausten duena. Lehengoan Anderrimaz ez genuen bat ere ongi fin ikusi, Iztuetaren aurka oso atzetik eta ikeragarri kosta zitzaion, ez zionia Iztuetari bizkarrik erakutsi partidaren zatirik garrantzitsuenean, ondorioz Artola deseroso ibili zen era bat. Eta biharko partida antzekoa izan daiteke, baina egia da Artolari Zabalaren jokoak mesede egin diezaiokela, defentsan eta abar. Eta ea zer gertatzen den partida horretan. Bihar ere Iruñeko Nafarroarena, Laso eta Albizu, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka. Peio Etxeberria eta Rezusta hartuko ditut favorito, izan ere, jada puntuak batzen hasi beharra daukate. Hauek ere krisialdian sartuta daude, 3-3 galdu dituzte, 3-3 esango nuke eman duten irudia ez dela bat ere ona izan partidaren zati handienetan, tanto gogorra jokatu izan dituzte, baina gehienak aurkariaren erortzen dira. Peio Etxeberria defentsan konfiantza gabe ikusten dugu, saiakera ezintzaio ukatu jokoari, ez dio muzin egiten, baina ezinean dabil. Rezusta ere ezin nabarmen nagusituz, eta bihar Nafarroa arenan aukera bikaina daukatel Laso eta Albizuren aurka. Joan den astean galdu egin zuten, baina txapelketa hasiera ona egin dute, baina bihar ezin bestean irabazi beharra daukate Iruñean, borrokan jarraitu nahi badute, bestela 4-4 galduta, dinamika txarrean, lehen 2 postuak oso zail edukitzeaz gain, jada playoffetarako ere urrengo partidetan lan handia egin beharrean izango dira playoffetan sartzeko, eta playoffetan sartzeko bikotea da, inolako zalantzaria gabe, Etxeberriak eta Rezustak osatzen dutena. Atzean indarrak nahiko berdinduta egongo dira, eta ikusiko dugu atzean nagusitzen denari gero aurrean abaguneak etorriko zaizkio. Aurrelariari Albizua da, gorriek, baina niri iruditzen zait Rezusta puntu bat freskoago irtengo dela, biharko norgehiagokara Albizu dominatzeko,
eta aurrean Peiok beste baldintza batzuetan jokatuko duela, ez behar badain deseroso, eta ea zer ateratzen den. Eta igandean Maiabian, Jaka eta Iztueta, Elordi eta Zabaletaren aurka, hemen Elordi eta Zabaleta ikusten ditut favorito, ia Jaka eta Iztueta erakustaldi handia ematetik datozela, astelenean Tolosan erakustaldi handia eman baitzuten, baina, atzean Jose Javier ere fresko dabil, Iztueta bera ere, baina, Iztueta zalantza gehiago sortzen ari da, eta Iztuetak atzean ezpadu agintzen, Jakari ere aurrean etzaizkio errematerako aukerak etorriko, eta oso zail izango du. Aldiz, Zabaletak horixe, Zabaletak zenbateraino dominatu dezaken, eta gero, Elordik, zenolako inspirazioa, zenolako abiadura ezartzen duen aurrean. Hauxe beraz, uste duguna, gogoratu gauean, Altunak eta Ezkurdiak Larrazabal eta Maria Ezkurrenaren aurka Bilboko Deportibo pilotalekuan jokatuko duten norgehiagokaren analisia ingo dugula.